Kaixo, ikasturte honetan dagokidan lehenengo gauza neure burua aurkeztea dela uste dut. Jorge García naiz eta ziur familia askok ezagutzen nauzuela. Bai patiotik edo zuen seme-alaben ordenagailuaren gakoa bidaltzeagatik. Naiz eta era berean askorentzat aurpegi berria izango naizen. Batzuentzat eta besteentzat, lehenik eta behin behar duzuen guztirako eskuragarri nagoela esan nahi dizuet. Aurkezpenak egin ondoren, hezkuntza komunitateko kide guztiekin partekatu nahiko nituzke azken hilabeteotan zuzendaritza taldean izan ditugun hausnarketa pare bat. Hausnarketa horiek, ziur asko, hurrengo urteetan ikastetxeak nondik nora joan behar duen bideratuko dute. Alde batetik, uste dut guztiok ikusten dugula bizigaren gizartea etengabeko jarduera zurrunbiloa dela. Estimuluz beteta, etengabe gonbidatzen gaituztena egitera, ikustera, kontsumitzera. Eta gure seme-alabak ez dira horretaz immuneak. Eta zoritzarrez, hezkuntza sistema bera ere frenetismo horrek zipristintzen du. Denbora bat hartu nahi dugu aldarrikatzeko gure ikasleek ere denbora behar dutela. Pentsatzeko, aspertzeko, izateko. Egitea oso garrantzitsua bada ere, egiten denak esan nahi sakon batez beteta egon behar du. Bizitzarekin eta pertsona bakoitzaren esentziarekin konektatuko dena. Hortik sortu da ikastetxe barea deitu duguna. Eta kontzeptu horretan lanean hasi nahi dugu. Zer egin dezakegun ikusteko ilusioz. Bestalde, dakizuenez, joan den ikasturtetik Maristak Euskadi Fundazioko kide gara. Agian horrek ez digu asko esango, edo oraingoz ez digu gehiegi eragin gure egunerokoan, baina fundazioa osatzen dugun 3 ikastetxeetako zuzendaritzek, Bilbo, Zalla eta Durango, gertuago lan egin hasi nahi dugu, eta ziur gaude lankidetza horretatik gauza onak aterako direla sare hau osatzen dugun ikastetxeentzat, eta beraz, gure ardurapean dauden ikasleentzat. Nik, behintzat, hau ere ilusioz bizi dut. Eta hemen aipatzen ari nahitzaizuen bi gauza horiek, izatearen garrantzi horrek eta baterako lan horrek, zerikusi handia dute Marista ikastetxe bat denarekin. Izan ere oso lotuta daudela 200 urte baino gehiago gure fundatzaileak, Martelino Txanpainatek, amestu zuenarekin. Eskola eredu berri batean pentsatu zuenean. Ez dut amaitu nahi, eskerrak eman gabe. Zuen seme-alaben heziketa eta zaintza, gehien maite duzuena, gure esku usteagatik. Bihotz-bihotzez, ikastaro zoriontsu bat opa dizuet.